12:29 dira eta barikuetan beti egiten dugu plan bat. Asteburuari begira plan bat, ez da? Bizipoza eguna aipatuko dugu honen beste, bizipoza eguna izango da Biler, Bilboko Uribarri auzoan, hortxe udaletxe ondotik, eta honetaz berba egiteko Nerea Godoi daukagu. Egunon, Nerea? Egunon. Bueno, bizipoza eguna Bilboko Uribarri auzoan, zelako eguna da hori? Bai, igande honetan izango da, goiz pasa ederra ingo dugu elkarrekin, eta, bueno, denetari izango da. Goizean tailerra, gero porrotxetan pirata, kontzertua, amaiketakoa, denetarik. Bai, gehiago dau zuzenduta umeei edo danetarik? Bai, egia esan adin guztietako jendeari, bai umeei, bai gaztei, bai helduei, familiei, denentzako plana. Gainera bizipozako elkarteak etorriko dira, auzoko elkarte gehienek parte hartuko dute eta publiko guztia izango da. Bueno, konta iguzu, bizipoza alkartea zer dan, lehengo eta behin? Bizipoza izaera bereziko 35 elkartek osatzen duten elkartea da, eta izaera bereziko gaiak lantzen ditugu, baina oso anitzak dira denak. LGTBIQ kolektiboa, edo gaixotasunak, ez dakit, kirol egokitua, denetarik. Baina denok egiten dugu bat bizipozaren lemarekin. Eta hori da, munduak guztiantzat beharko luke. Hori da, bizipoza, ez da? Bueno, hori aldarrikatzen duguna, bai. Domekan orduen izango da arratsaldeko, hobeto esateko, Bilboko Uribarri auzoan, eskoletako kanpan egingo dozu, ez da? Eguraldi txarra badau, ez da? Eguraldi txarra egiten badu, Harritxoen parkean egongo gara. Eta eguraldi ona behintzat iragarrita dagoenez, eskoletako kanpan 10:30 hasiko dago, goizeko 10:30. Eta eguardira arte iraungo dago, ez da? Bai, gutxi gora bera ordu biak arte. Bueno, gogoratu egingo dugu 10:30 ume eta helduentzako tailerra, gero porrotxetan pirata izango dirala, bata ganera kantu behingo dabe eta dantzan bebai, ez da? Hori da, irri kantu eta dantza egingo dugu elkarrekin bizipozaren erara. Eta gero, Peña Uribarriri omenaldia. Bai, izan ere, Peña Uribarri bazen, Uribarri auzoan bazegoen elkarte bat, eta bertan elkartzen ziren, sasoi batean 100 lagun, eta elkartzen ziren bidaiak egiteko, eta bazuten pisu bat hemen Uribarri auzoan bertan, eta, haien jarduna eten zutenean, erabaki zuten bizipozari ematea, eta gaur egun gure Bilboko bulegoa, Peña Uribarrirena zen pisu hori da. Eta... Orduan, Bai, esan. Orduan, aukera ezin hobea iruditzen zaigu, Peña Uribarriri aitortza bat egiteko, eta elkarrekin bizipoza eguna ospatzeko. Eta gero baita zuhaitzen landaketa egingo dozue? Hori da, zuhaitz bat landatuko dugu, intxaurrondo bat egin zuzen, eta intxaurrondo hori ibiliko da gurpil gainean. Zuk ez duzula esekula ikusi zuhaitz bat gurpil gainean. Gurpil gainean ibiliko da auzoan gora eta bera, ikastetxetan eta dendetan eta abar. Eta segaitxi gora eta bera ibiliko da zuhaitza? Gora eta bera ibiliko da, auzoa oso zabala delako eta leku guztietan egoteko, baina baita ere zaintzari buruz, heriotzari buruz eta bizipozari buruz hitz egiteko aitzaki bezala. Bueno, eta gero Divergentes taldearen kontzertua, ez? Bai, gainera Divergentesek sorpresa polit bat ekarriko digu, kontzertua hasteko, ezin dizuena kontatu, beraz, ikusi nahi baduzue, badakizuen hon egongo garen. Orduan ezin dozu kontatu hori, ezin dozu aurreratu ezer? Bizipozari opari bat egingo diote. Hori baino ezin dute zan. Ederto baten, eskerrik asko, Nerea. Eskerrik asko zuei.